Txorienetarrak ostira da hemen da, eta berarekin batera, Patrizia Biteli? Bai, eta Sigori Turrieta. Zuen aurkezleko gokoenak zehor zaudete, ez bestela, besteak ez ditugu filtron sartuko. Zu esatete ikusentzule honenak eta gu hemen zuentzako, asteari bukaera baten bi errezetakin eta egun berezietako errezetak. Ni gaurkoan ikuste duzu, osai pila bat, azkenean izango dana egiteko, baina olako bakaia bat, baina ingo du, olako orli antzeko batetik pasako du, baina kurruskaria izango dana entzalada bat eta romesko errez batekin. Azken elitxan zigor, atzo patata kurruskariak, gaur bakaia uxerra kurruskaria. Bai, horrela, no? Kurruskari zatoz. Oso kurruskari nator, erabat kurruskari nator, eta kurrus, hemen lehen errezeta ere horti jungo da. Baina, nahi izan ezkero, molestatzen maizu, panko haukenduko dut, eta ingo dut, orli edara, ez daukot inungo arazoi. Ez, nahi gustatzen gatolan krus itxia. Zureak ez du ingo krus. Ez dauk ingo krus. Neria biguntxo joango da, ze humus bat da, eta humus berezi bat, gure eta aldekide... Bai, Alesentzako. Berezia, egin jotena. Gaurrek esaten. Tofu musa. Dios. Eta atzoko humusakin ez daukagun nahikoa. Atzo zen sobratu ezer. Alternatiba desberdin bat olan eskintziarren, eta egisa da, holan suabetxo geratzen dela, eta testura politxa daukala ikusiko zuero. Ziur goxoa da, hola, lehen errezeta, ez da izango hori, gure bakaio kurruskaria, romesko saltzarekin eta entzaladarekin izango da, eta horrela egingo du. Lehen bizi, romesko saltza azkarra egingo du. Tomate lehorrak, urrak, oliba olioa, tomateen ura eta piper txorizeroa irabiagailuaren ontzian sartu eta berrindu ingo ditu. Gero, eskarola eta txampiñoi entzala bat ingo dugu, ospin olioko osai guztiak nahasi eta ondo ingo dugu honekin entzalada. Eta gero, bakaia egiteko irina garagardoa estia nahasi, hortik bakaioa pasa, ogi birrindutik pasa eta olio berotan frigitu ondoren zerbizatu romesko saltzarekin eta entzaladarekin. Orduan, bai, 3 osagai dauzkagu, osagai nagusia, eta ero 2 lagungarri, saltza eta entzalada. Hauek ekarritu, zebenetan ikusiko zu oso azkarra ingo dula. Romesko ez dugu labean erreko tomateak eta ez du lanik hartuko baizik, eta inditu dana, tomate lehor batzuk, ura irakin dut, eta 20 minutu izan ditut hidratatzen. Hemen daukat tomatearen ura, eta gero hau ere erabiliko du. Orduan dira, gainerako osagai guztiak direla. Tomatea, beraiek gaina botatzen dute, inorak ero horrek, pipertxorizero aragia daukagu hemen, hobea dala niretzako, eta hoxe botako dugu, eta urrak eta oliba botako dugu. Ospin, txantxa bat ere botako dugu, hori dena birrindut esan dakoa. Jolaste jongoa, finagoa nahi badugu, ur pixka gehiago, lodiagoa nahi badugu, olio pixka gehiago. Eta hori izango da, holan, esan dezagun romesko, sasi saltza romesko. Sasi romesko azkar bat holan laberatu barik eta frikitu barik, eta... Ez erringa, beha. Horre gauza barik. Baratxuri atalak eta ez tizki botako, ez da ere. Light. Gaurkuan, ingo berriz be, bakaiaua. Bai. Eta bakaiau buruz be, zenbat aldiz berbain jogun, ez? Azkenean, nola Euskaldunak arrantzatzen jaten ziren, pilpilien zenbat jaten dugun, Portugalen zenbat errezeta dukien bakaiauakin, da horan, jogu berba pila bat, baina ez duguna inoiz aipatu da, dinosaurio bat izan zala, bakaiaua. Bakaiausaurusa. Hori da holan hartu, eta honek erropak eskegiteko pintzak hoiekin heltzeko modukoa. Kontatu histori guztia, Biteli. Ze holan, nire zemiak entzuten badu sinistingo du, eta beste dinosaurio bat gehiago ekarri barko dut etxera. Mesedez, kontatu. Ez, mesedez. Berez ez da bakaiosaurusa, gaudusaurus aqualignuez hori da, eta aurgitxu dauena izan da fosil bat, nun baukan antzekotasuna bakaiau narrasti batekin edo, olako ze batekin, eta, 180 milioi urte dauzka, fosil horrik. Aurkitzu zabien 2021 batean, eta aurkitzu zaben Portugaleko kostan. Orduan, latinez dakitzu gadusek nahi dauela esan bakaiaua, eta aqualignuez horrek nahi dauela esan fosila uretan aurkitzu zala. Beraz, bakaiauan antzekotasun apurtxo bat, eta gainera Portugalen dagoela, deitxu dotzue, bakaiauan dinosaurioa. Baina ez, bakaiaua ez da familikoa ez ezer. Ez.
Ez bakarrik hori antzekotasun apurtxo bat. Baina ez familikoa, ez bakaiaua horti dator, ez ebe. Baina, bueno, bitxikeria bada. Baratxuri botako ditazken. Bai, nik irakurri nuen lehenko esan, hau ere badauka, guta nola ez da izera. Bueno, hori, itxura zeukala eta ez da egizer, baina gehiago da hori, Portugalen aurkitzak egin da, beraiek ez gastronomian makaia horrekin daukaten harremana hartuta eta hori, bueno, izen hori jarri dute, baina. 180 milioi urte zaukan fosil bat, Bai, bueno, bizitza munduaren historian ez da inbeste, baina hor, egin zuten, ez da ikontatu nuen, egin zuten banaketa bat, lurra gaur egun daukan biziaren arabera hortik zatituta, ez, dinosauria zenba denbora egon ziren lurrean, gizakia zenba denbora, ez gara esan, egon, lurrean historian ez da segundu bat, ezer, ez da eramagu, ezer. Eta behitxu gainera zenba gauza inditxukun txartu. Eta hori da, eta ze bidetan goazen, eta zen nola txikituko dundana, momentu batian, Bueno, hemen, Julenek, bere kaldera bitxiak botatzea itxigula. Berak aldatzen dau, ia dinosaur bat kosinatzea gustatuko litzaiguken. Bueno, hori ezinezkoa da, baina niri, egia bitxia pentsatzen gatela, zuk uste zaporia, beti, zapore desberdina putxo bat denean, esaten dugu, oiasko zaporia duk, ez? Arrain baten nahi bala putxo bat olan, arrarua danian edo ez, beti oiasko zaporia, edo olako narrastien zaporia, eta beti esaten dugu. Horan, xuabia da, bueno. Ez dakit nolako zaporia eukiko zabien, baina... Baina pentsa, eta brontosaurio bat zela betan zertuko zen du. Claro, eta brontosauria zen, kuadria txikian dako, herriko festetako, denentzako izango zen. Kasola handi bat, Eta apostuak, herri hontan egin zuten lehen bronkota oso, ez dakit. Bueno, hor, egia da, horre esate dute, bueno, kokodriloa jandagu, kokodriloa badatorren baita ere horre dinosaurietatik, hegaztiak ere, omen datoz, eta, bueno, kokodriloak zeren zaporea zeukan? Oiaskoana. Oiaskoa eta zapoaren testura, berdina. Aukera nahiago lehen oiaskoa saltzan, eta ero zapoa labian erreta. Eta nik aukera bai, errezeta honetako bakaiagoa nahi xadot. Zer Nik aukeran, errezeta honetako bai, bakaiagoa nahi xadotela. Bueno, ikusten duzu, hemen pixka lodi geratu zaidanez, orduan jolastuko dugu, hemen daukagun tomateen urarekin. Eta, egia da, horrek, tomate zaporia izango duela lehenko, gehiik, hemen, eza katalanak gero esazarratzeko, hau da, ukingo du, nolako, romesko saltza, bitxi, azkar, eta berezi bat, eta, epa, sumendia izegun. Bueno, listo, a ver, gatzez da, zemuz daun, gatz pixkat gehiago, eta listo, saltza badaukagu, eta orain, ensaladarekin jungo da. Hau gure makaioa bukarak utziko du, hau. Organizatzia eta holan sukaldian garrantzitsua da, zerrein lehengo zer gero, eta gero ingo duena ensalada, baina bakareko osagaiak ez ditugu ospinolioarekin naziko, hori bukaeran ingo dugu, eta bain ingo dugu hori, barrengorria txikitu, eta eskarolaekin nazi. Egia da, sukaldaritza katalanan, badauela, entzalada bat, xato entzalada deitzen dana, eta badala, eskarolakin, gero aukitzen dago egaluzia, antxoak edo bakaiagoa, eta gero romesko saltzekin joaten dana. Berez, orako bertxio berri, eta kurruskari bat, izango zen hau. Bai. Kurruskaria beti. Bai. Ze kurruskari datorren gargore biteli, Bai, hori asmo. Vale, hau, listo. Alde batetik, hemen utziko dut, eta horrek jungo naiz, gure entzala daien. Eramango du, eskarola, gero, intxaur batzuk, eta ospinoli egingo du limoi erdiren, gure etxeko limoi erdiren sukuarekin, jogur koiarakada bat, ziapea koiarakada txiki bat, eta oliba olioa. Dana naziko du, horrek utziko ditu alde batetik, eta beste alde batetik, gopor batean jarriko ditudan, eskarola hau, eta barrengorri batzuk, gordine jongo direnak fin, moztuta, eta animatzen zaituztet, barrengorriako lan gordine jatera, benetan, goxua dut. Beste errezeta bat ere idatzi dut, eta antzeko du, Bueno, egia da, onjoak eta karpatxoetan ikusten diela. Bai, eta Holan, fin moztu da ospinolio suabe batekin. Bai, hau berdina, Ez, beldurrik izan, zaizu ezer gertatuko hauek horrela jatearen, Ez da, oiaskoa gordine gero... Bueno, ez dakit, oiaskoa gordine jana zerbait gertatuko litzaiguk. Ez da, indigestiorako hainona izango, baina, ostra, aldera da ona. Ez
dakit, bueno, oiaskuak alde batera utzita, bakaiaua eta dinosaurioak bai, balietara pasako gara. Ostra, Patri, zugaldaritza programa baten gabe. Bueno, garrantzitsua da dana iburuz berbaitia. Eta... Ez gero nina izolako gauzak atate dituena. Bota, segi. Nien, hasi zan besta, Nik gidoia jarraitzen dut. Bai, segi. Bueno, baliek, bakitzu zenbateko txixa itxen dagoen egunero. Bueno, Abadinoko piztinetan nidakidan batzuen semen antzekoa, baina pixkat geixo. Osa, 950 litro. Astian? Astian ez, egunian. 950, juergari bota barik? 950 litro? Hori da. Horrek ibiltzen dien inguruan itxasua, bero, goxo. Ez dakit, bero edo goxo, baina esaten daue, azkenean korrontiak eta aiziak baino gehiago, balian txixa da, uretara da itxasora nutriente gehixen ekartzen ditu sustantzia. Edo, batez izaten dien nitrogenoa eta fosforoa, eurak azkenean bakitzu, poluetatik, iparraldetik eta etorten diela, ure peletara ugaltzera, eta orduan horrek, garraiatza dituzte. Eta orduan, pentsau, zenbakixak. Balek, 3.684 tona nitrogeno, eta 46.512 tona materia organiko askatze dituzte. Itxasuan. Berez, baduka, eragin pila bat. Eta, horrein tartean, horregatxik eta beste gauza hainbestegatxik, debekatu zen euren eiza. Osa, eskenean, itxasuari, ematen dizkoten, beharrezkoa dela, ez? Hori da. Hor bitxia da, ez da, aurra dauzkasuenok eta gute mazate herriko gure herrian gertatzen dana, igerilekura, igerilekuan txikila, normalean goizian goiz oso hotza goten da. Baina eguna aurrera joan ala epeltzen juten da. Hor bitxia da, kolorea aldatzen juten zaio pixkanaka. Eta horre ere, guraso batzuk egongo die protesta egingo dutena, baina, esan beharko diegu, oxigenatzen ari direla. Hori da, baliena bezala zara. Hori da, ari direla, igerilekuari... Hori lehen esaten zabien, kolorea aldatzen zala da. Zuzatzen mozu gorrixa atarako da. Eta zure inguruan jongo da, eta... ez dakit, nik uste dut ez duela funtzionatzen, Ez dakit. Ez dakit. Abadinokuan bintzatez, ez? Ez dakit. No, horiska geratzen da. Baina, ez, nik... Bueno, barren horriak hemen, oin, intxar batzuk, urrak bai botaldizkio hemen, eta gero honi, esan dakoa, ospinolio berezi bat ingo digu, zeinek eramango duen, jogurraga. Gero, ziapea, limoia eta oliba olioa. Bestela, klasiko aldera junda, 3 koiarakala oliba olio, bat ospinaro limoizukua, eta gero gatz pixka bat, eta listo. Baina, zerbait ezberdina itearren, hau izango da gure ikutua. Oso ondo. Eta zigoia, itxasuan geratuko gara, hilo berba bakaiauen inguruan, balien inguruan, eta bakitzu, arrainek, ez daukela ospe ona adimen kontutan da. Beti esaten da, ez? Bai, ergelak diela, memorixia txarra daukiela. Ez dakit, honek Nemoko pelikulak eragin... Dori. Bai, Dori pertsonaiak eragin auki dauen teoria honetan, baina beti esan izan da, ez? Bueno, arrainak ez dio oso azkarrak, ez? Edo tuntuna die. Bai, eta? Ikerketa bateina. Eta, ezer, horiek ezurtatzeko. Hori da. Eta zientzilari desberdinak 12 egunetan, 23 aldiz urperatu ziren, horan kolore bizixekin, horan kamisetakin eta, arrainei jana emoteko. Eta 10. egunetik aurrera, erropa zadatu ziren. Eta konturatu ziren, arraiak identifikatzeko gai ziela, eta eurak jarraitzen zituztela. Naiz eta kamiseta desberdina auki. Ez? Eta orduan janarixa esotzien emoten 10. egunetik aurrera, baina latabe arrainak, joeten ziren, euren gana, holan janarixan eske edo. Bazekiten, pertsona hori zeudena, naiz eta ezberdin jantzita joan? Hori da. Azkenian, hasieran, kamiseta berdinak, gorrixak eta urdinak. Pentsa, baina gero, kamiseta grisakin da, beltzakin, konturatu zein bebai joaten ziela. Beraz, identifikatzen zituzten, eta gainera bebai zaukien epe luzerako memorixa. Hori, azte bat baino gehiagoan eman zabien, eta erraien jarraitzen zabien. Orduan, hain ergelak, hori izate da, interesatuak igual.
Hori da, hori... Nire amak beti txakurren artean bakitzu arrasa desberdina dauzela, eta arrasa bakoitzak bauka bere inteligentzia maila, ez? Border colliek beti esaten dabie oso askarra diela, eta gero, beste txakur batzuk ez diela egin beste. Nire txakurra, Bull Terrierra, beti agertzen da tuntunen artean. Hau da, badaukate zerrenda bat egin da, zer txakur dien askarrenak. Hola, nergelenak, eta euren testa edo froga itxen dabe, agindu bat emon, eta zenbat tardatzen dauen agindu hori ikasten badez, jarri, edo geldi, edo etzan, olakoak, eta, korder boli batek, olako askar hartzen dauela, eta Bull Terrier batek, motela guatza itxula gauzak. Hartu beharrean ez da izango kasurik ez duela egiten. Eta nik ez du izateotzen ama, ez duzu pentsatzen interes kontua dela, ze, txakurra inediai, makilla bat bota da, etorri eta ikarri, esango zu. Zetako, ontxe bai, ze ulertzen dau, kalera, jana, etorri, horre gauzak ondo ulertzen ditzu, horre bai, eta orduan esateotzazu, edo ze gauza, etorri, edo, horre, ez dutzu kasurik itxen, bai, esaten batzazu, hartu da jateko, hori segitxuan hartzen da. Beraz, zer da, ergela edo... Edo askarregia. Askarregia. Bueno, ospina horioa, ikusi duzue, bota dut hemen, koiaraka bat jogur, ziapea koiaraka da txiki bat, gero, bota diot, olioa, hor junaiz botatzen, limoi baten zukua, eta oingatza, eta piper beltza. Eta bakizue, beti ensalada bat, ensalada hau, oin ondartzalera matekoro, ondo edartu goten da, hau, ez da zue, ondu etxian, ospina olioarekin, ze jaten duzunerako ordu pare batera, erongo da dena, letxuga guztia ero, simelduta, ez? Orduan oberena da, olako poto batean, eraman, momentuanan, ondo igurtzi, bota, eta fresko, eta ondo jan. Orduan, piper beltza, eta bere, listo, eta jongo gara, baina, gure, esan dezagun, gabardina, bakaia bari, gainean jongo dan, gabardina prestatzen, da horretako ingo duelako, orli saltzantzeko bat, arrautzarik ez du eramango, eta berezi moduan, guk etxean, tempura egiten dudanean, garagardo askotan erabiltzen dut, apartun zerbait, irina, baina nik estia ere oso puntu bat ondo etorriko zaio, hauen hasten jungo gara, eta ero ingo duna, gure makaia bat, gesatua dagoela, hortik pasatuko du, ogi birrindutik, eta ero frigitu. Hori da, bitxo. Goxo. Hau listo. Eta ontsi gai joaten garenez, itxasotik lurrera bueltako gara. Eta konkretuki Perura. Errenterixara igual hobeto. Eta bakitzu, errenteriko ikastetxe baten, ikasle batzuk, egin jabiela holan, eltxo usagarri batzuk, Perura bidaltzeko. Gauzea da, Perun egontzala horalo, iaz, kristianeko uholde bat, eta bertan eragin zauen Piura garaiko eskualdea, dengeakin. Eta orduan, denge epidemia sortu daan, bakitzu eltsuak izeten diela, dengia kontagiatzen da benak eta orduan, errenteriko Don Bosco ikastetxean, bada olako ziklo bat, goi mailakoa, badala farmaziako produktuak eta atarateko dana, orduan, egin daue, eltsuak usatzeko olako spray bat, eta bi elkartekin batera, badabiz, ara bidaltzen. Berez, egitza da, ekimen politxa dela, ikasitxakua praktikan jartzeko, eta gainera, bestio laguntzeko. Zuk ez dakizu Maialenek erosi duen azkena zer da. Konta oztazu bai. Gure bikotiak autokarabanarako erosi du olako landare haragi jale bat. Eltsuak jaten dituna, Eltsuak jaten ditu. Eta nik esan, horrek ez dako ez du baleo. Autokaraban jarri eta egia da, eltsuak gaina, nik hor, daukat munduko erremedio honena, dala Maialen aldamenean, da berari zurgatzen diote eta niri ez errez. Baina egia da, umei ere egiten diotela, eta ordan umeak gainera, eta eskurat ez da izan. Eta eltsoa ni esnatu hiena, eltsoak hori dauka txarra, abixatu hitzen dizu etorri berdanen. Txarra edo ona. Ona zuertu baina penaien dago txarra, honi urpixka gehiago bat abet. Eta hartu, eta oin, erosi zuen, ikusi zuen handen da batean, da behitu ze politxez da izan, da ikusten dagoakin, horzpila batekin, holan, irekita daude beti. Lehenko gauian urrengo unien 3 eltso, barrua, itxita dagoak. Eta gero, irekitzen du 2 egun eta irekit zuen, eta han, ezurdura, arrasto batzuk bakarrik, eta esan nuen. Hau nomina jarri behar du, lehenko lan, azpa ingen dion kontratua, denboraldi batekoa, baina ikusi dugu balio duela, hori bai, esan du nire hoetik, kanpo, urruti, zedozi momentutan, hor bietzian, hor ikusiko tankan jaten. Zein bietzu, horrei, eltsuak gustatanako bakarrik?
Ni nahiko moskardo inez ba. Zuk esan dozu, zuk esan dozu. Bai, gauzak argi izatea bizitza ondan oso garrantzitsua da. Ba, ez dakit, interesgarrixa izaten. Niri guztako jatena da, zuzenian hori ikustia. Nola, ikusi zinun, edo bakarrik ikusi zupia itxita, ez dut ikusi, baina bai, gero ikusi bideo batzuk eta umei eta jarri genien, da lago, lora denda batekoa nola hartzen zuen, pintza batzuekin, euli bat, bizirik zehona zen mugimendua behar dute, eta hartu eta tak, nola jartzen zion, eta nola hartu eta itxi egiten da, ez da holan, peleko eta model, ez. Ba, igual, iez ingo dabie. Iez ingo dabie, motela badie. Baina ustot, daukala niko likatzua da barrua, eta erdi itxatzi eta bota geratzen dira, eta usaia berezia botatzen omen du, eta ara erakarreta juten dira. Armi armak bebai, ona di horretako, Ja, baina armi armak... Eulixak eta etxuak eta jateko nahi baduzu. Ja, baina armi armagatan etxe inguruan gainean eukitea ere, ez da, dago gainean, ez da munduko... Horre bai, ni horrekin bai, enauela holan aldamenean loingo. Ez, armi armakin? Bai, ez da, bueno, espraia, edo holako landari aragi jale bat, da listo. Vale, hemen baratxuria talpare bat, bakarrik olio honi zaporea amateko, piperbeltz pixka bat, eta... Bueno, hemendik, esan dagoa, pasatu aldugu gure makaiagoa, pasatu aldugu olako gamba batzuk, pasatu aldugu barringorri batzuk, hor bota ditugunak, piper berde batzuk, ero nahi duguna, eta ero frigitu olio berotan. Nik, ikutu ikurruzkari eman barduenez, ingo dio, gehiagizkoak kendu, eta gero hemen daukat panko ogi birrindua, ero esan dezagun, ogi birrindu lodi hori, japoniarrek gaur egun modan jarri dutena. Horti pasatuko du, eta ero frigitu ingo du. Eta orduan, dena inda izango, romesko saltza inda daukagu. Eta estitxa nahi zotatzazu. Honi hemen. Horra, bai, hori itxabiten nahi nintzen, aberra dizinen. Eta ikusi dut oso adizaudela. Oso ondo Patrizia Biteli, Venga. Ez dikutua, ez que normalen ez dan sekulo botatzen ez dia. Gauzan zerbait berria egiteko, eta astu intzait. Egia da, bakaia bakin, norbaitxi holan atzera ingo jakola, ez atzera, baina holan bitxia pentsako jakola estixana, baina ez da hain bitxia, errezta tradizional pila batetan erabiltzen da. Nekin hauen Mallorcako bat, hemen txorienen, sobrasada eta estixakin, bakaia hua, ez dakit akordako zaren, eta goxo garatzen zan, Katalunian bebai estixa erabiltzen da bakaia bakin errezta pare baten, beraz, ideia ona. Hala ba. Ondo. Karo, zuk itxe dituzunean, horlia erabiltzen da normalian, honek da. Horlia hartu eta hemen sartu zeitu. Bai, gabardinak eta etxeko. Eta horrek normalian pustu itxen die. Hau esan, azkenean, hogi birrindutik eta ez da pustuko, ez? Ez, hau, horli bat baino gehiago, horliak gehiago eramango luke hemen legamia beharko luke. Hau, horlia beharren tempura deitu beharko genioke gehiago. Hau, tempura bat izango da, azkenean, daramana da, irin bat eta likido bat. Barakizu, beraie japoniarrek honi bai botatzen diotela, batzuk botatzen diote, arrautza, baina bestela, behar duena da irina eta likido oso hotza, ura normalean, baina holan apardunak, eta hori gehiago horlian izango zen, hau bien arteko zerbait izango zen, apardunak oso ondo juten dira horlian, eta nik aragardoa, txampaina, edo ura aparduna. Ura gasarekin bakarrik erabile duzue. Ez da zetan izan behar, ez da egitolako edari alkondurun bat, Orduan, ondo itxatzi, gure geruza kuruzkaria. Beste arrain batekin bebai, perfecto. Edo zein. Kolegunean jauzi jaten olako bronka bat zigor. Zeba, zein dozu ingon bitele? Itxaso jarra inaben, zenik itxaso jarra askotan jaten dute txien. Bai. Afaltzeko eta holan, baina holan arrotzetet eta hogi birrentzut pasata. Eta hori, nik esan hauen, basala basala arrain, merketsua. Bai. Merketsua azkenean, pixuz be, ez talako ahondixa, da normalian, ez dakit, 10-12 eurogatik edo, nik normalian eroste dutena. Jendia bota jaten da, hori ez da merkia, itxaso jarra garestixa da egixe da pixuz edo kilos, igual, ez dala merkia, baina normalian, gutxi eroste duzun, ez fina da, eta pentsaot, hau itxaso jarrakin bebai, ona geratuko zela. Baina, segun zerekin konparatzen duzun. Claro, nik gero lupia erosin hauen da, hori baizala garestixa. Eta, makai hau esatu, hori, zenbat aldiz aipatut gaur egun, herri askotan, lehen egiten ziren txapelketa makai hauanak, pilpilean, ero bizkaitarrera, eta gaur egun, ez dira egiten, lapiko bat, kasuela, eder bat, makai hauena, 100 euro dira, Bai. Oliba olioa behar duzuna, pilpil bat egiteko. Asko aldatu da. Gehi makai haua, garestia da. Orduan, ostra,
hor, gu Bilben egin duen ekimen bat, olako ekoizle batek, jartzen zuen bera makaiaua, eta kobratuko zuen bakarrik, berari kobratzen ziotena makaiaua. Eta, bueno, horre egon zan bai ez, da azkenean etzan egin, baina, bestela, txapelketetan gazteak bintzat ezin dira aurkeztu, ez dira aurkezten. Ja. Oso garestia da. Ba, pentsau. Bueno, zigorrek esan dauena, azkenean, merke edo garezia izan, errezta hau intzaike nahi dozuen arrainagin. Bai. Baina egin. Baina egin, hori da. Kontua da, egin, sukaldian sartu eta kozinatu zazue mesedez, berdin da, arrotza fregitu bat, ero makarroia gero, baina zuek egintza zuetze gero, eta gauza errezagoak jendeak erosten ditu egin da. Akordatzen zara, oindala, hilabete pare bat egon zan itzalaldiakin. Bai. Ba, bueno, jendiak, hortan, supermerkatura joan, eta neska baten bidixua ikusi nagoen, eta esaten zaren, dau, hori, prestatuta datorren janadixa dana, bueno, agortu egin ja, danik izaten naren. Ja, eta nola beratuko dute. Janseike ogitarteko bat, ez? Janseike urdai espikoa erosi, ogisa erosi, eta hain, janseike entxalada bat, otzian janseike pia gauza estienak. Eta jendea esabien hori janari prestatu erosten, baina ez, kontxerba bat, edo, ez. Nik ez dakit gero zela berotuko zabien, baina... Baina hori da kontua. Bai, ez dakit. Gero, nun berotuko duzu janari prestatu hori? Jendeak asko, kanpinga zakin da olako gauzakin, baina hori, kozinau biharrian, edo zehose hotzen egin biharrian, olako gauza danak desagertu inziela. Lehenko astebuka eran, Patri, ni harrituta geratu nintzen. Bai? Famili bat, mendian izan ginen, da hartu, eta semiari, bazkaltzeko orduan, txitxirio pote bat, txitxirio egosiak, humus aiteko erabiltzen dozuna, krak, ireki, koiara eman, eta mutikoan eserita, txitxirioa jarri. Osasuntxua, bai. Gustoko hauska? Ja, baina, probatu duzue txitxirio horiek egosita saltzen dituztenak, etxean, lehenengo, kipula pixka bat, errego ze, gero horri bota piperrantz pixka bat, tomate saltza pare bako jaraka da, gero txitxirio horiek sartu. Eta txitxirio horrego bai, ingona buena bintzat, kontxerbatik, gero arraskatik pasa, eta ura ze hor, normalen kontxerbatan eta etorten da ura hor, egondala, hilabetietan da. A ber, berez jangarria da, erabilia da, ez dauka inongo arazo hori, baina modu guztietan hartuta. Txoixo pusketatzu kipula horrekin frigitu, da ero bota, ez. Gixatu espres batein. Egia horrek, ero nik hemendik eskaera bat, mesedez, umentzako janari poto iepurean egiten dituztenak, zuen imazdeko enpresa, hobetzen dutenak, hori probatu aldituzue zuek, probatu dituzue. Ze badaude batzuk esatu zuela. Probatzen duzuzuk, berua da hon, eta esatu Zerrak? Nik olakoak izan ditu, enua esaten nire semei ez dira eman, momentu ematena, lusatu zaigu eguna, ez da izer kanpoan, ez dakitzegatik ero, eta, jun, erosten duzulako poto bat, eta, hau emango dio, purea bakarrik jaten zuene. Txarrak, enua esaten txarrak, hobetu alzirela, bai. Bai. Asko gainera, hobetu alziren. Baina, txarrak ez. Txarrak oso hitz zatarra da, eta txarrak enua esaten. Baina, ensalada, ospinolioarekin onduko dugu, gero naziko dugu, honi beste buelta bat emango diot, kurruskari hago usteko, gorri kolore amateko, olako urre kolore polit bat, eta nazi, eta platera muntatzen hasiko. Plater bat atertzen nahi duzu, Bai, zapala hola naundixa? Bai, mesedez. Plater kombinatu bat izango bazan duzula? Bai, zazpigarren plater kombinatu. Zer nahi duan idatzi? Bilatzailean interneten eta gero errezeta hori izait, Jolan? Bai. Munduko plater kombinatu osasuntxuena, ero munduko plater kombinatu onena, ero ze kombinazio ematen dizkidan berak. Egongo da. Ola, entzalada, oiasko paparra, eta... Olakoak sartuko dituzte normalean, imaginatzen dut. Bai. Baina hori nahi dute jarri, eta haber zer ateratzen dira. Betxu, nik lagun batekin lehengunean berbaitzen, holan, norbaitek negozio bila edo baldin badauka dirua inbertitzeko. Bai. Geroz eta pizzerixa geixau, hamburguesa denda geixau. Eta nik bakitu ze botatzen duten faltan. Algortan behintzat, holan, ez dakit, betiko leku bat plater kombinauena. Ja plater kombinauak ez die hainbeste eramaten. Ero agian, zuk adin badaukazu, ja, oiek ez dituzula bilatzen. Ez, benetan ez dauzela taberna asko. Ez? Plater kombinatuenak ez. Vale. Eta gaur egun be, Bilbora joen, da hori, egomizara bilatzen, baina ez da lehen egoten ziren bezala pila bat.
Ez dakit, ni Durangon 2 edo 3 ezagutzen ditut, eta jarraitzen duten nidakidala holan plater kombinatuak ematen, Bagurian ez. Bueno, listo, ensalada jarri dut, makaiau, xerrat jarriko dugu, eta romesko saltza pixka bat, eta listo, hau bada holan, udako, afari tipiko bat izan daiteke, ero arraia, gureka etxean arrautz estatu izaten dana, eta Goxo holan lagungarri bezala. Romesko saltza pixka bat. V de Valentziakin. Eta hemen daukazue gure makaiau kurruskaria romesko saltza eta entsaladarekin. Txoine froga inbiot, balea? Kurruskari da guai. Hemen bakizue, berez salaterik ez zuela egiten, baina hor gure postprodukzioan egin dute. Hartuta ogi zatio hartu dute eta krikra ibili die, Egiten dute holan. Ia ba. Ia dau. Ia bai. Hanik, manan prau bet? Manan, Sona. Ai. Bai. Zer Arantzara sartu uztezu? Ez, bera dauka. Nire, baki, hasi naiz laumei lehen denak kentzen nien, eta hori hasi naiz ez kentzen ikasteko kentzen, bereien. Ze, harrapatzen duten nian bat, ematen da bilingo diela, ez da pasatzen, ez hartu izkini batera pasat, atera. Gaizki oitzen ari gara gure seme alabak. Orain tofu nesa. Basu atzo kurruskari, zigor gaur bai, eta ni ekialde hurbilera, atzo. Bakitzu ditula falafelsak. Eta gaur ingot humusa, beraz, horti banator, baina aputxo bat desberdinaz. Eta inia limoia da berakatza erabiliko ditut, baina txitsirioen ordez tofua jarriko. Ni hemen Julene galdera jartzen dit, zuri iteko, eta dio horrela. Patri, zuk nola azalduko zenuke tofu musa zer den? Errezeta alegia? Zer den? Zer den, hori. Pentsatzen ezala, hau, esatzeko. Ez. Zer da, nik uste dut izenak argi esaten dauela, humus bat tofuarekin egin da. Eta zelan egiten den? Horrela. Tofua, berakatza, limoia, olixua, tainia ondo nahaztu, horrek krematxua lortu arte, eta gero azenario herriekin edo oliba olioakin zerbitzatu. Beraz, titau, holan egisa da, errez eta askar itzen dela, eta tofuak 2 motatakoa dauz. Batzu badauz egonkorra diena trinkoak, eta bazatzuk bigunak. Nik honetako nahixa dut, apurtxo bat, gogortxua erabiltzea, ze bestia, segitxuan desegin egingo da, eta azkenean, Bai, eta gaina esate dute hauek guztuzo ur pixkat hori bera botatzen duena da, esate dute tofumus egiteko gero testurakin jolastiko, baina hobeto da, harinan, sukatu lehortu egitea, eta gero behar baduzu, hemen bera botatzen duen ur hori, zu jutea, nahi duzun testura bilatzen, zu jolasten jutea. Baina, hortaz gain, hau aldatzeko, espezia, saborea eromonerteko, aukera badaude. Tofua erabili alduzue, hau, dana trinkoa, eta gero ketua saltzen dutena, horrekin ke sabore bat eman aldiogu, beste bada marinatu alduzue tofu aurrena, marinatu iten duzue, hemen inuen ni marmitakoa tofuarekin. Soja saltzakin eta oso hor ingenuena da, marinatu ingen duen lehenengo, espezia ezberdinekin, soja saltzarekin, eta gero, harritzekoa bada ere oso gozoa geratu zen, naiz eta hemen lantaldeko batzuk, holan arpegi arraroa jartzen dituzten orain, benetan gozoa, eta ni lehena harritu nintzenan, hori Bilboko jai batzuetan probatu genuen, eta dena bukatu zen, eta hor jartzuten,
Barazki jalea zirenak, ez zirenak, aurrena marmitako normala jantzutenak, gero hori ere dastatu zuten, eta benetan oso gozoa da. Ez diogu deituko, ez baduzu nahi marmitako, deituko dugu. Iguales, Hori da, bueno, tofua patatekin, ero eltzekari, patata eta tofu eltzekaria, baina benetan egiteko modua marmitakoan berdina izan zen, eta oso ona zegoen. Hombre, azkenean, egia da, jende asko esaten dauela, tofua sosua dala, edo ez daukala zapore handirik, eta egia da. Osea, nik sosua nagoen esango, nik neutroa esango nagoen. Eta, bueno, zaporia emon bihotzazu, zerekin, kasunetan, berakatzakin, limoiakin, oliba olioakin eta tainiakin, krematxu puntu aldortzeko, eta holaxe, arroza txurixa holan jaten bazu berakatz eta olixo barik zeda, zapora eusko ez dauka, baina. Bueno, gure txian guk angulasen zapore daukate jate jugunean, baratxuria eta oliba olioa dena. Ez gara gogoratzen azken ergonor joan genituen, baina gogoratzen naiz, hor hiltzatuta daukat, zaporea zena zen, baratxuria eta oliba olioarena. Eta gula jate dituzunean, zaporea zena da, baratxuriana eta oliba olioana. Ze aldatzen da? Testura. Era bat ezberdina dela, angulena, erogulena. Baina, bueno, ikusita angula nola dauden galtzorian, janditzagun gulak, egiten dela, bueno, arrai sobrekin egiten direla. Horako pasta batekin da... Da, listo. Niri gustaten jate gisa esan, Entxe, limoizukoa, gatza piperbeltza eta sara eta apurtxo bat. Oso ondo. Bueno, bitu, lehen, aipatu duzun gai hau itzalketa gertatu zana duela bilabetero. Ondo etortzen zaitze, iaz aurkeztu zuten Barcelona nolako robot bat, zerbitzari robot bat, ez? Berak, konversazio ematen dizu, zerbitzu batu egiten zaitu, eta nik, gai irakurrean, hori etorri zait burura, itzalketa hori, eta jatetxe horretan, bueno, pila kargatuta izango zituzten, horre baterik egongo dira, klaro. Baina, klaro, holako zerbait eukin ezkero eta pila bukatu ezkero, zerbitzari hori pila nola aldatu momentuan, ero jende pila bat sartu da, astu inzaizu robota kargatzen jartzea, eta gero zer? Lagun bate komentauzuztan, honek itzaldian eta, lagun bate komentauzuztala, aste batzulen hau igual, etxeko giltzia aldatzen dut, eta giltza normalia biharrian, jartzen dut automatikakoa, mobi egin sartzeko etxera. Imagina hori gertatzen batu, etxera ezin zara sartu. Eta, pentsa, mobila hartu, eta telefonoa geratzen zara, baterik gabe geratzen marzara, ezin zara etxean sartu. Nik, gaur egon, gure autokarana eta ni lehen eukan furgoneta eta hori, ez daizu, tetxua altzatzen dienak eta gaur egun daude holan botoi batekin elektrikoa altzatzen dienak eta autokara oia geisten dienak eta horrek izorratzen dienean, gero ez da goeri geisterik, ez goea altzatzerik ez ezer. Orduan, horri beti aldala, eskuekin igo eta jetxitako olako hausakin aldiena, gero eta elektronika, gero eta gauza simpleagoak nahiago ditut, eta olako gauzetan gehiagotan, oso, eta lan kontuetan ere, gaur egun zenbat gauza egiten ditugun, jartzen dituzten, ordaintzeko erosketa egiten jun supermerkatu batera, eta hemendik ez dakitzen bat urtera inor ez dugu izango kobratzen. Autopistan zerbait gertatzen zaizu, eta han ez dago lehen olako pertsona bat egoten zan beti. Eta gero eta gehiago, olako gauza, gehiago eridia, jenteari bizitza errestu nahiean, baina gero... Baina teknologia sartzen, eta azkenean, otxuta gauz, eta olako egunetan ikusten da, zelako dependentzia dukaun, teknologiara eta elektrizidadera bat, ez bez? Baina, batez ere jendea lan gabe pilo bat geratzen da diela, jarri dute hau makina bat egiten du hau, eta pertsona bat bi gutxio behar dira. Ja, baina, bi pertsona horiek zer? Horrek lanik ez daukate? Eta gero eta gehiago gauzak gehiago robotan kontu honekin moduan. 24 ordu egin dezakete lan, ez dira ez dakiz zer. Baina horiek lan hori egiteko lehen bi pertsona zeuden, pertsona zegoen. Oin robot badao. Nun dago pertsona hori ordezkatu duena robot honek? Ja. Ez dakit, soldata bat ematen diozu baita ere berari? Ez dut uste emango diotenik ezer, ez? Ez, baina, nik bai gurot pentsau, pertsonak bide diela, makina horrek sortzeko, zaintzeko, mantenimendua eta iteko, kontrolatzeko, ez? Ni pizkat hortan... Negatibo esan. Nik aukeran. Lehen esan du da. Lehen esan, ez?
Sega noizean baina hiltzea politia da, eta gaina gure kulturan satia bada, eta, bueno, egia da segun zerri martuzun, desbrozadorakin errazago egiten dela, eta askarra egiten dela, baina Sega daukan zerma ez du, desbrozadoriak, Eta gaina gasolina txupatzen du. Gasolina ez da merkia. Xerma abokanak da, tofumus honek. Nik uste dut, holan maixan zerbitzatzen badozu. Holan ikusi eta jakin gabe zer dan? Zigur, eta probatzen badozu bai, inobesek etzaben esango, hau, tofuak iren jozu. Mira. Berez, nik gainetik, azen aruixo batzuk holan erditxi moztu, satar, gatz eta piper beltzapurtxo batekin, labian auki ditxut. 25 minutuz. Azaldu zer dan satar, zezan duzu eta ni bakit espezia badala, baina... Zuri deitzen abien, eta... Ez, ni oso puritzen ez. Zatarra da, holako, ekialde hurbileko espezia nahasketa bat, nun daukan sesamoa, kuminoa, gatza, oregano, da, espezia desberdinak, orduan saltza ituzte ja potietan, eskuragarri, baina bai etxien aldo zuen, perfectamente. Orduan, holaxe, oliba olio apurtxo bat, txorrota fin bat botako tzau, eta hau, listo. Hemen piperra hotza, gainetik bota nahi zen eskero, kuminoa, hor ja, bakoitzak. Baina horrela, txura... Nik uste dut, bate baino gehiago, igual tofua erosingo dagoela lehengo aldiz, hau ikusterakoan. Berez, hemen txe, tofu musa. Bueno, argi da honi izen aldatu behar zaio, Patri. Tofu musa... Ez da asko saltzen, ez? Marketing aldetik igual. Japoniako humusa? Bueno, bitu, gaina gaur Japoniako modan da hola, zeratik ez. Beira, horrela. Guazen dastatzera Japoniako humus horagarri hau. Dastatuko igual, sardexakin, ez? Koia txobikin, venga. Venga. Hola, napurtxo bat. Ogui xabe, hemen ez. Azenarioa izan da, hemen, azenario errea espeziekin da. Mira, goxua, krematxua. Baina, niri espaligarate esango, tofua daukanik, esango umeuz ezberdina, baina tofua daukala. Eta gu gainera, neutro aldera jodogulako, da ez dotzagulako lan espeziarik bota, baina, hau, kumino apurtxo batekin, edo zuek etxien jolastu, aguakateakin, erremolatxakin, beste holan osagai batekin, da, listo? Bai, niri humus ematen ditu benetan, eta esan dakoa, barazki gordina, nire zuen hemen, ein zerbait etxian, kozinatu. Hori da, garrantzitsuena, eta garrantzitsuena bebai, bixar hemen izatea. Hori da, beraz, lagunok, jarrarte. Agur.